Arratsaldeon, kaixo jaun Andreok, ongi etorriak bateko biltzarrera. Nire izena Raiko da eta zuen gidaria izango naiz gaur arratsaldean. Lasai egon zaitezkete, bale? Momentuz ez dute zerredan, baina gero ikusiko dugu. Bueno, gaur, Euskal Herriko improvisatzailerik onenak ekarri ditugu gurera, bale? Leian ibiliko dira bertsotan, rapan edo nahi duten gai arabiltzen, bale? Dana improvisazioa, dana freestyle nahi dutena. Baina ezberdina izango da, ez da bertso txapelketa bat izango, ez da batalla de gallos izango, beste dozer montatu dugu, bale? Asierre laguntzarekin, Euskal Hip Hop herria, beste gauzatxo bat montatu dugu gaur, bale? Aterako ditugu, gai ezberdinak, objektuak, pertsonaiak, bertso doinuak, eta ikusiko dugu zer ingo duten, bale? Guzti honetarako, epaiak ditugu, kristonako epaiak ditugu gurean. Eta azteko, Bilboko rapera, eskina femeninako sortzailea aneguriarekin batera. Zuekin Labazu! Txaloie! Bueno, bigarren epailea, bertsolari fina, Aiarako bertso eskolako irakaslea. Agüita. Zuekin, Izar Mendiguren! Hau paisar! Bueno, eta hirugarren epailea, Sestaoko emzirik onena. Behintzat nik ezagutzen dudana, bale? Jatorra, altua, eta esaten dute hortik dela entrenador de doma olimpika. Hori ikusiko dugu gero, bale? Zuekin, Ibon Apache! Bueno, ja, jesarri mesedez, hor dituzue arbelatxoak, eta ben ditugu, a ber, erakutsi mesedez, que nahi trampa ni karton, soilik papera, hortik aterako ditugu gaiak, pertsonaiak, eta gako guztiak, bale? Guztionen gidari ere izango da, hemen, Asiatik, etorri berria, Biran, Berritxu, Santurtzi, Gasteiz, Euskal Herriatik, DJ Kanaki! Bueno, hasiko gara ja parte hartzaileekin, The Master of MCs and Bertsolaris. Lehenengo partaidea, show ezberdinak aurkezten ditu bere kontzertuetan, Labazurekin, eskina femeninaren sortzailea. Esaten dute hortik, txikitan jauzi zela eta hola geritu zen, aneguria! Txalo bero bat! Bigarren partaidea, Bermeotik, lau maketa kalean, uda osoa eman du kontzertuak ematen esaten du bera, baina ni badakit parrandan ibili dala. Zuekin Gatom! Bizio taldeko partaidea, bertsolaria, La Makina, ditzen diotik, Urruñatik, gaur bertsolaritza irakaslea da, baina denetarik egiten du, etxeare margostu dezake, bale? Zuekin, Odei Barroso! Haupa, Odei. Laugarrena, Oiartzungo bertsolaria, Gipuzkoako bertsolari txapelketan parte hartu du, eta hiru alditan irabazi, ez dakigu egia izango den. Liburuare, omen dauka, ez dakit di, Zuekin Jon Martin! Bueno, urrengo partaidea, Gasteizko bertsolaria, ez dakitzen bat aldiz finalista, baina inoiz ez du irabazi. A ber aurten, zelan dijoa gauza. Bere amak dio bizarrarekin jaiozala. Zuekin Iñaki Binazpre. Gero jasoko dut, así que por si acaso hasiko naz ni baten. Gasteizetik baita, Rigorriagako familiarekin, atletik zalea, esan daitek ez? Patateroa, Arabako eskolen bertsolaritza txapelketaren irabazlea 2007an. Zuekin Anderson Ozabal. Urbildu zaitezte. Bueno, prest. Tarak prest. Hartu mikroak mesedez.
Egingo dugu, agurra egingo dugu. A ver, Kanaki, ze jarriko duzu, para empezar, ¿qué tenemos? Un poquito suave. Venga, gazteak. Horrela ze disfrutate, hemen gaude santutin, hemen gaude nola. Bat-bateko biltzar honetan gabiltzen improvisatzen euskeraz gauzen bakarretakoak. Bat denak ea, euskaraz baino denok dantzaka. Tipi tandaka, tipi taka bertzo tanta, tipi taba, bat biltzarrian. Hey, hemen ane guria, holan bueltaka, gurie da herrize. Hey, mobidu garrize, haulan itzen da mobiten eperdize. Bat bi inoizeten, aurrera behituten, my friend. Bakigulako noraino aiegako gari zen, ten, eurek sokatiken, da eurek uriken, da eurek beti gehitxuten. Egunon Portugalete plaza etzaigu bete, behintzat sarrera hemen jarri digute merke. Hau bihur dadila hitzaren nola hemen garen daukagunaren aterpe. Plazer hartzera gatoz, badugu nahiko poz, zer zaudete erdi hoz. Hemendik ikusten dugu etorri gara seguru, botako ditugu errimak igual milaka inguruta aurkezpena. Hau ez da dena, erran dezagun nahi duguna, aska dezagun barrena. Orain etorri dadila urrena, bere hitzaren pilak emena. Ongi etorri esan digute, hainbat farola itzalik, bertsoa eta rapan aztuko ditugu bertso zabalik. Lehenik ta behin gaur kaixo, sentituko naiz gaixo. Da bestela erdi hilik, zubian gixan egongo gera, soka batetik zintzilik. Ongirtetea ez dut agintzen, pixkat saiatzea soilik. Gaurko Jon Martinez kuak horrerakin, zeinek entzute haulako zerbait ez dauka atxekin. Ane guriarekin hasi gara eta enfin, gato migo da ostean nahiko harin. Odei Barroso bere azentuarekin, beti ipintzen du holtzan zerbait ezberdin. Eta orain zer, tintadorren fin, gaurko manutziko zaituztetan derrekin. Gaur, ikusi nahi gaitu jendea. Hor daude urdinak, hemen gorriak eta hor berdeak. Hemen txedagoan eguria, bera da inkantari urduria. Eta gato hortxe dago, bera ez da GPS bat, baina tonton bat izan daiteke saioan. Naiz eta ez jaioan, hemen dago Odei Barroso, eta eraso ekingo digu, beste aldetik zeren badakit. Familia omen duela hemen ingurutik, eta Jon Martin Luther King. Espiritualtasun eta filosofiarekin, Big Master, the Master of the Cluster, Tarraiko, basu izar da kompainia. Azitadilla gure zeremonia. Bueno, txaloiek! Gogor hasi dira, Gogor hasi dira benetan. Bueno, hasiko gara ya, prest zaudete, berotuta guzti zeratik utzi duzuean hemen. Ez por algo.
Geritu zerela hemen es por algo, que no Bai, juntas edo. bai, bagoaz. Vale. Bada espada. Bueno, epaiak, hasiko gara juergan. Zeatarako dugu lehen da bizi. Lehen da bizi froga. Itzak. Itxak. Adibidez. Itxak. Orain. Partaideak, Ibon. A. Solozabal. Oholtzara. Eta Jo Martínez, bi bertsolari. Bertsolari derbiak. Bueno, Seitz. Mango. Ez dakigu fruta edo, bueno, fruta. Eta beste bat, ez? Harry. Prest, a ber denbora jarriko dugun. Harry Potter edo Harry Mango gaur eguneko gazteek zer ez dute etako. Drogatuta ibiltzen dira, dantzatzen hainbeste tango. Bai hemengo eta bai hango. Baina uste dut beteko direla psikiatrikoak, beraz izan gaitezen pixka bat empatikoak. Eta horregatik mango bat hartu eta azelera gailu gabe ez diozu emango. Baina Harry jartzen dira batzuk eta beste batzuk ez daudezut. Baina zer esango dizut, asko zere gehiago dakizuzu. Denbora oso ondo, Ander. Minutu bat, denbora. Fruta oso gozo bat, berez dugu mango, zuetako askokia, ez zenute jango, edo motoak ere, baditu bi mango, nere arropanik non, erosi dut mango, joku gehiago dunitzik, ez daba izango, baina errespetatu behar da sistema, eta Espainiarrek egiten dutena. Pepek badu joera, eta badu problema, mango hitza erdera, nere sistema, oida politikoek egiten dutena. Oso denbora. Zer politiko eta zer sistematiko, zuk tradizioari jarraitzen diozu tinko. Eta bertxotan hasi da zetiko, ni mutiko bat ondoan, UBI-ko edo Gasteizeko A. Mesedez zaidazu galdu errespetoa, eta ekitzatzu freestyle bestela. Gaurko honetan zu izango zara pantaila. Baina zure aiegin behar diotuko, naiz rapean baduzun horren beste truko. Freestylea egita baitzaita mutuko, ni isilduko naiz da horrela eta punto. Besteen denborarit ez dut hankatuko. Córtalo, Fran, córtalo, ya, venga, ya. Emozionatzen zarete, ni primera ronda, bigarrena, hirugarrena, laugarrena. Da, azalduko dezuei ere bada espada. Da, ronda bakarra eta gero urrengoak, vale? Baina itxaron, a ber, and the winner is... Ez que Jo Martiniarekin jarri da mango. Bueno, empatea ez du balio, No me seáis. And the winner is... Jon! Oso ondo, Jon! Zorionak! Ondino ikusiko zarete segurenik. Bueno, bigarren txanda. Jaspre! Ane guria. Oholtzara. Etxe dingo dugu. Eta hitzak dira Euskal Herria eta maitasuna. Hiru bi bat denbora, Iñaki. Bagoaz!
Euskal Herria atera data bere maitasuna, gaur kontan sentitzen duguna olakoa da eguna. Zein dugu errunduna pentsatu dezagun ba, gaur kontan edo zer gauza gure hemen entzun da. Antena 3 edota Tele5, beti bere ideietan jarraitzen dute biko. Baina ez gara eroriko, ez gara gu jauziko, entzungo gaituzte hurrengoan eta kilo. Zenbat egi, zenbat gezur, zenbat beldur diguten gaurkoan ziur horretaz gaude. Eta horrik gabe ez gregoke maitasunik, baina bada horrik gabeko egunik. Gaurkoan aneguria, dinudi urduria, gorgontan maitasuna hartzen du horren gorria. Bere aurpegia, gaurkoan esateko egia, horrela egotea ere ez dugu zilekia. Euskal Herria tokatu zaigun hitza, horrela segabiltza, gurea da anitza, baina gurea da, eta nahi dugu gurea mantendu. Ez digute sekulak sentimentu aukendu, eta ez dute lortuko, esaten diegu, ez duzuen lortuko, gaurkoan da punto. 10 segundo bukatuko ziren edo, ba ez dut katatuko zuk horrela esan ezkero. Qué buena Maitia. Plazerra da, bide bakarra, plazerra da, bide bakarra. Nola dan Euskal Herria, guztiak altzatuz ba. Plazerra da, bide bakarra. Esaten dute gure herrian ez dela talkarik. Naska baino, bero, epel, denok tantaka, denok plaitute, eta denok gustora, denok gure zain. Ez dakigu nola dan zer esan baina, zuri izena, nire izena, nire telefonoan doa. Eta horrela ze eiken dugu ba, askatasunaren behiagu plazerra da. Euskal Herrian direkto zure aurpegira, Euskal Herrian bihotzean berdin du non da. Nahi duzuen tokian jaiota bada, hemengoak zaretela argi eta garbi utziz bada. Euskal Herria da, ongi etorriak denak, berdin du nongo azean da. Hemengoan nahi badezu euskara zein zuzantza, plazerra da, bide bakarra, ba, plazerra da, bide bakarra, plazerra da, Bide bakarra, plazerra da. bide bakarra. Osondo. Bueno, garren txanda bat egingo du. Beste bitz. A ver. Claro, baietz, claro, baietz. Baietz. Gustora ibili gara, votación popular. Adierazpen askatasuna. Hauteskundea. Hauteskundeak. Adierazpen askatasuna. Eso. De la hostia. Del copón. A ver, Kanaki Emayok. Doinuak ere aldatzen dira. Hoy sensitivos de talai. Eduzunean anem. Pita sartu behar da, esto sube o viene o baja. Ha! Badirudi, hauzako aurkeztu dena gaur hauteskunde horretara, pa. Guk badakigu zein dan, berak badaki, diruak beste toki batek irten eta ik. Zer ezain duk, nik badaki zein zak, beraiek bilatzen dute dirua hortan. Eskina horretan eskatzak badira, non daude mutilak besteak saltzen da. Hauteskundea eta azkipagoaz, batxutan harrapatzen ditugu hitzak ala ez ba. Eta ez dakigunean zer esan, adierazpat nazioa da, pura! Horrela da, nire buruari esan baino pentsatuta. Adierazpen askatasuna bai, baina emakumezko izan da, batxutan zer esan ez, hostia, puta, golfa, gabarra euskaraz ez badira ba. Entzunak behar baina ku hauteskundeetan eta askatasuna ba. Esan nola da, libre izan malgai dugu, librea gera. Esan, ozen esan, gu emakumezkoak bagara aurpegiatan. Denbora. Osondo, etxalo hiek. Bai, berezeran Iñaki etxen bezala. Adierazpen askatasuna gaurkoan bertan, zer gertatzen da hauteskundeetan. Sartzen dugu boska urnetan, ta gero egiten dute jartzen zaien sudur puntetan. Benetan horrela dikoa gure mundua, bakoitza zuzentzen dula nahi dula bere ingurua. Mozal legea da horren trebea,
txapa, zer diozun ba askatasuna izan daiteke zerantzuna, gaurkotan zentzuna galdu arte beti daukagu berez behar den beste pake, baina zertarako beti egiten badute kalte. Adierazpen askatasuna digutela, baina gero horrela gertzen dira horrela, egiten digute araña edo hola bestela, baina eramaten digute jendea zetxepela. Esaten dute dugula, esateko nahi duguna, baina dirudienez eurena da adierazpen askatasuna, ez da horrela iritsiko daiguna, eta gure herria izango da orduan txapelduna. Oso ondo, Iñaki, eskerrik asko. Ez da erraza, Sekulako maila dago gaur. Vamos a ver. Zerbait esan nahi duzu, Basu? Replika. Replika! Replika egin behar da. Goiz hasten gara, ja, replikekin. Baina datuko dugu, Zoser, akapelatxo bat edo? Así, por joder, más que nada. Hitz batekin eta kapela. Venga, kapela, Hitz Aitor. batekin eta kapela. Hitza eta kapela. Kortalo, Hitz Fran. bat. Hitz batekin, Akapella. eta hitza da arrasakeri. Biontzako hitz bera, ez da? Biontzako hitz bera. Bale. Denbora gabe, venga, Iñaki. Arrasakeria jarri digute dagoeneko, baina jende gehiagokin ezote gaude hobeto. Jaki musika gehiago ditugu guk dastatzeko, gehitzen diote gureari eta ez dira kalteko. Pentsatu une batean argi da dagoeneko, kalean oain beste hori txuri gris edo beltzeko, kolore gehiegi daude gure begiak izteko, kolore gehiegi daude gure begiak izteko. Hau da, Iñaki Binaztu. Lanbilan enbilela, kanpora joan behar izan nintzan, hemen lanik ez, kolorea hauze, eta bidaiatuta kilometroa goraka. Badirudi espainola nintzela, nik ez nekien horrela ikusten zidatela, vamos. Zidatela eta horrela ze, nik bakarrikan atzerrian lanbila. Emakumezkoa, bajita, salada eta ahots honekin ba, lanean esaten zidaten zu atzerritarra. Horrela ze zaratatxu salada, baina ulertu ezina, ingeles hori zuk euskaldunak bezarra, ik eginzak horrela ze ba. Eta klaro direkto zuzen, ez zegoen zer egiterik, nik hemengoa izan da kanpotarra atzerrian begira. Eta ona helduta, ona helduta, ona helduta, hemen esan zidaten ez nintzela berdina da, hemengoa izan data, salero gehiagin eukala eta ez da euskalduna. Vaya por Dios, ze drama, no heldu ta, ona heldu ta, ona heldu ta. Hasi nintzan berriro jendea begira, eskerrik asko zuri, zuri ta zuri, eskerrik asko guri, guri ta guri, men egon gaudelako, euskaraz denontzako eiken eta arrazakeriarik gabekuk euskaraz ba. Hemen nola da ta, hemen nola da ta, arrazakeriarik pozik ba, zik ba. Oso, oso. Ane Guriaren kontzertua ikusi duzue. Ane Guria! Baina ez venga, vea. Veredicto culpable. A ver. Empate ez du balio,
Lasai hartu, lasai hartu. Ane winneriz! Ane guria! Oso ondo, Ane. Bueno, gogoratu, irabazleak dauzela txandaka, bale? Gero bukaeran esako dugun orden irabazlea. A ber, urrengoak. Bueno, vale, venga. Gato Metaudei. Bertsolari, MC bertsolari, ¿es? Bueno, algo así, será lo que se pueda. A ver, si ingo dugun. Izotxa, Izotxa. eta futbola. Venga, Gatom. Ya, Nahi duzunean. Izotxa. Espera que pongo en manos libres. Ya. Guazen. Ei, etorri gara nata, galtuko dugu lotxa. Apuntuten izotxa, hamen dau izotxerregina. Ta beste aldera behituten hau da nire alegina. Aurrera behituten beti esetxi. Nik apurtuten dut beti mugadanak. Haulan dana botaten dut beste alde batera. Jakarten dut txarra dana ostikun moteko. Ta bota kanpora, haulan apurtuz, ataten polbora. Haulan nahorrera behituten ezinete, rimuen lagunen naita. Ei, zer guzu ba, bermiotik etorri nahi gaur. Ei, hamen gauz, nagusi zein aur. Danak entzungai, rapa danontzako data. Ez dau estereotipo, ei, ez ipini txarto, etxungaz. Aurrera behituten haulan nau. Ei, kalien, lastantzen, bai ritmue beti. Amar segundu. Aurrera behituten, hamen realtateti. Futbolari buruz, haulan, genti edaten Coca-Cola ta. Ei, enau seguru, bai hori seguru txarra dana ta. Ritmueri odei eritxiko txar, berana dana. Gato! Bermio rap. Duzunean odei. Zer da buruta zer zango, ez da erresa izango. Pikutara futbola Cristiano Ronaldo. Ni ez ninduten horrela ez ditut gustoko. Futbola eta Messi, ez Barcelona, ez baita ona. Ez baita behar den modua egona, ez da broma erraten dudana. Ai ama, pikutara futbolean da gonata. Zer erranen dut nik gero, gai hori hemen jarri ezkero. Zer da izotza, ez dutu hortza, bakoitzak egin dezala alduena ontsa. Nik erranen dut, orain egian futbolean botatzen bada izerdia. Jakin dezatela, erranen dut horrela, izerdiak izotza urtu dezakela. Eta gero zer gehiago, lagun hemen plaza hontan nahiko argi dago. Futboletik bizi direla, gu guztiok batera baino gehiago. Eta zer erran, hemen gaude gerran, argi erranen dut zer egin dezakedan. Futbolean nahi duten eran, nik behintzat ez diet sentimorik eman. Hori da gure izotza, bakoitzak hautsi dezala ontsa. Txek. Vaya ba. Replika, eskatzen du replika. Berriro ere, venga. Este beach. Vamos que lo tiramos. Ventanie. Ventanie, alegia, leioa. Leioa, baina ez Urdagon herria, Eta beste hitza da, Espanya. Daniel. Espanya. Espanya. Eruzen erodei. Hasi baitzaigu partida, erranen dut hori da. Gauza asko ikusten dira leiotik begira. Zer da Espainia, ez da komenia. Nik hortarako ez neukan premia. Zer da espainola, nik frantsesak ikusten ditut edo nola. Bizi nahi zurruñan Lapurdin, ta geroztik aski dugu turistekin.
Kanpotik etortzen dira zer ikusten dudan leiotik begira bentanie ala erran didate nik hartu dut parte eta ala eman die Aze blazerra hau da gerra ikusten dut hemen giro motel baina ederra erranen dut argi ez naiz etorri epelta hitzak garbi leiotik begira ikusten dira amaika gauza amaika kausa nik hartu hoi dut pausa leiotik ikusten dut larriunen punta ezin diezadakete uka nik ikusten dudana leioari helduta ez da hemen ikusten dudan berdina ai guztiak mendian bizi bagina ai guztiak mendian bizi bagina Bai, Jau, hey Bermion, ikusten dimentanak aurrera behituten sarratu persianak nire kuartuen nau musiki eitzen ez dokure jakin ezer astu bentanak da nik ikusten dut lauki beda telebista eta amataten dut pista ez dokure espainolik entzun hemen horregaitzik sentiten nahi feten ondo aurrera behituten ritmo ezin eten eurek nahi gaitzuieken ken minusen gobernuek danak entzen dozkunarren guk beti barre Errizea atara kanpora, errizea altxata, bagu ez erora, lainuen artera, ona sentiko gara ederto baten, danok aurrera, ez etxi inoiz holanda gure polbora, geure erara, da nuestra manera erdera, hasta holan badino txuten, zesango txulpa, boom club da neure zonamena, espainolez ez, euskera sobeto, gozamena, ez eten nire kimena, ez eten, zue beti daufeten, bero Denbora! Oso ondo gato! Bueno, sekulako maia, Estiloa, errimak, arnasa, telita. Bueno, zaira baslea. Torron. Odei, gato meta odei. Odei irabazle, zorionak odei. Baina gatón de la hostia indu, Gatón de la hostia, cabrón. Zaten duteo. Eta proba izango da. Txan. Objetuak. Igo da maia, objetuak. Aitu zue, desde el backstage, ondo hemen. Level 2, No se puede fumar aquí, no se puede fumar. Eta objetuak. A ver. Bai. Aquí. Katxia, edalontxia, zer. Plastikoa. Eta hartazia. Nora hasiko da? Ander, venga. Momentuz bat, bai, de kontrolo, Nahi duzunean. Ez dakigu diren biedo bat, baina berriro barruko dartara bota di erronka bat. Aiko eta herriko mugimenduarekin etxosnatu zaitez, maite duzuna eta zarena maitez, beraz txosneta urreratu zaitez, eta eskatu katxi bat edo bi, naiz eta izkinan erori, rian jaustea beti dagoki, beraz katxia beti dago honetxia. Hori da Euskal Herrian daukagun gauza berezia, eta nitaz hitz egiten hasten banaiz, enaiz apaiz baina maiz mozkortzen naiz, eta gazteitzen eman zidaten urrezko katxia. Denbora, oso no! Ander Marley! Eta edo utzik bada katxia, erdi beteta edo utzik bada. Euskal Herriko katzarro, herramienta politikoa da, eskuan daukozun hori ba, ez baduzu
disfrutatuko zuen bakatzian, guraizeak edo hartaziak gabe, notak enduko dizuen ote, zuek badakizue, edariak baino uraz bete ditzazke zuela, eta ezaio zuen albokoari, kaixo zein da zuri zena lagun, disfrutatu, kontrolez edo ez zuek jakin dezan zuen katziarera elementu kati, Euskal Herriko izaeraren itonian da, nora da, kalibotxo, ardoa, zagardo, katzia, utxik edo beteta gure eskubidea bakatzia, Euskal Herriko errameta katzia, Euskal Herriko katzia, Aitor, corta, Azten dira hauek, oso ondo! Replika seguro, ¿qué? Egingo dugu replika? Replika, bai. Replika! Objektu bakarra. Artasiak, Duraizeak, The Seasons. Aizturra. Nik lehenengo? Gura duzuenean, nora hasiko da? Rollo kinki. Rollo... Esa no Ez cuenta, da Manu txau, baina txau, ez aiozu Manuri. Sotetan nago eta jantzen nau urduri bera, segundu bi ere ez itzazu iraun eta arraun, ekin zure idealen gatik. Ebaki moztu edo, sinisten duzunagatik, matxiruloi moztu, barabiletatik. Ola ganoak hobeto daude ondartzan, eta edo ez txosnan edo plazan, ezin dugu gehiago jasan, beraz argi esan hartu hartazian, eta ez bezala biderik hartu bere haziak, naziak, dituen ideiak, ez dira jantziak. Eman diezaiola lurrari musu, matxirulo zure parean gaituzu. Oso ondo! Ander Marley, mi esker! Tiki tras tras, tiki tras tras. Batzutan jendearekin moztu behar, erramintak bakoitzak bere barnean dituenak, positibo, negatibo, edo irribarre baten bila, zuk erabaki behar. Batzutan mozten dira harremanak, bestetan barrabilak, baina ni banitz, guraizeak baino, beste zeo zer beraietatik txiraka, odolan bila. Tiki tras tras tras, tiki tras tras tras, tiki tras tras tras. Batzuek batzeukatzen zer botalkan, horrela zen, guraizeak baino guk zoritzarrez, kalean erramienten bira, etxenaka kiltzak eskuetan, eta horrena zen ez dugu nahi eta, ezin badetan txatu ez da nire jaia, ezin badet bakarrik ibili ez da nire ria, kalea libre aska nahi dut, nire bizitza nire golkoan da ba! Ana Guria, eskerrik asko! Tiki tras tras, nara hori? Tiki tras tras. Omenaldi bat ekaitz in the house. Atentao, Tiki tras tras. Bueno, hurrengo badakizue, Uztaietik pasa, badakizue kapitalismo horrelakoa da. Hay que pasar por el aro.
no riojano, claro. Eta irabazlea, txan, Ander! Aupa, Ander Marley, eskerrik asko! Txalo berean mesedez, zarata pizkat hemen, jende guztiari euskara zehatzeria antolatzagatik. Bueno, horrengo, a ver. Jon, etorri. Eta odei, oholtxara mesedez. Derbi usaina deko hau, Derbi usaina. La venganza de la final del 83. Eta auketuak metroa, baina ez el metro de allí de la parada, el metro Bilbao es, metro de sentimetrotan dago, Beste bat, a ver. Kaskoa. Eskerrik asko. Venga, a ver. No van a hacer trampa, Nora hasiko da? Nora hasiko da? Papa. Mr. John Martin. Gura duzunean. Odei baldakizu, zer den neurria. Aspaldi hasi nuen, horren iturria. Bada galdakizu zer den, luzea eta motza. Motza zer den badakit, ta biziki ontsa. 15 zentimetro, zenbat ote dira. Nere sabelarizu, ipini begira. Asmatuko alduzu, neurrian sartzen. Orain arte egin dut, problemarik etzen. Gaude neurriekin, obsesionatuak. Gizarte hontan gaude, gaizki banatuak. Hainbeste anorexia eta bulimia. Hortarako ez dugu munduan premia. Hori ausartzeko ez, gaude prestatuak. Jende asko baudaude, aspaldi ukatuak. Horko erosten da kasko, bat kolpeen kontra. Nik ez dut inoiz erosi eta ez dio inporta. Eta inoiz eskeitik, probatu alduzu. Nik guztitik egin dut, sarritan ta usu. Seguru lurreraino, erori zarela. Noizbait erori nintzen, Jo Martin bezala. Eta orain neurria, nik jarriko dizut. Zu nahi dezuna galde, egin zazu gaur zu. Neurriari begira, zein da txikiago. Nik nahi nukena baino, gehiago badago. Noiz ikusiko zaitu, fintarrapeatzen. Oraintxe nien naiz ba, aurrean ausartzen. Ez bazara ausartzen, kaskoa ipini. Kolpeak hartzeko ez, nau prestatuta ni. Lasaiona ez gara, hortara etorri. Igual ipini eta, egingo dut korri. Zein da zure kaskoak, leukaken neurria. Ez dela oso handia, duzu igerria. Nik ikusten dizut bat, igual motokoa. Hori ere ez da oso, nere gustoko bat. Buenotan bukatzeko, erran nahi duzuna.
Portugaletei eman gure maitasuna. Bueno, ikaragarria, Zuek zarete breakdantzariak bezala, jartzen dutela musika, hasta dire dantxetan, y ala, hasta que se termine la base. Oso ondo, bueno, hau itxiko dugu horrela, ya se ven las caras. Bai, jarriko dugu hor, como se nota que eres desestado, Replika behar dugu berri. Denbora dekogu, Asier, denbora dago, non dago Asier? Asier, etorri, Asier, etorri, mesedes. Etorriko da el que ha montado el tinglao, la espada. A ver, Asier. Bueno, hemen dago antolatzailea. Euskal Hip Hop berria, txalo bero bat Asierrentzat. Bueno, jarraituko dute, ez dakit denbora dugun. Txiko dituzte txosna, que, bueno. Jarraitu. Gure besio urrunak, pasatzen dira egunak, modu ondako objetuak ze objetu gutxunak. Bertsoetan txapeldunak, ditugu gure gutunak, buru gainean izan behar du barruan ez dunak. Jokabide aizea, alde daukagu aizea, ta pentsatu dut Gipuzkoar maite zuzertan aizea. Gure bisera hartzea, eskuartean estutzea, komeni zaizu eskutik endu buruan jartzea. Ez da nere neurrikoa, ohartu naiz mutikoa, baina zuk ere baduzu zerbait kategorikoa. Jokatuko dut lepoa, badezu jokatzekoa, laizter buruan izango duzu iparraldekoa. Ordun jarriko naiz gorri, ez zaite hola etorri, nik ez dizkizut minutu baten loreak igorri. Hemen bildu eta harri, utzi nauzu lagun harri, begirazazu pixera utzi eta txapela jarri. Altxatuko duzu kopa, zure eskuan dagota, berdin bertxotan, berdin rapean, ez zaigu importan. Txapela hemen dagoka, zertako hasi motoka, guk hemen utzi dezakeguta hor dirua bota. Usti duzu argi klaro, ta gelditu naiz arraro, ikusten zaitut hitzetan fidel, keinuetan mago. Gipuzkoan txapel bat dago, edo bat baino gehiago, jantziko alduzu Odei Barroso hil baino lehenago. Jantziko aldut Odei Barroso hil baino lehenago. ¡Alpa! Bueno, ikaragarriak. Me he quedado loco. Bueno, egiten dugu votación popular bizkatxo bat, para animar un poco. Etorri. A ver, egingo dugu el txalómetro, ¿vale? El txalómetro. Gero objektu bezala jarriko dugu. A ver. Que para no meteros en un marrón. A ver. Txaloen arabera, ¿vale? Itxikatziar lurrean, momentu baten, hau Portugalete da, ezagutzen dugu danok, pero no os lo van a robar, lasai. A ver. Largo uste du, Odei irabazi duela. A ver, txaloiek. Txalos, silbidos, Vale. Bestalde. Largo uste du, Jon irabazi duela.
como kinder eta zuekin vaselina pura uso tópico. Vaselina, iba a decir una cosa, pero no voy a decir. Vaselina eta kinderra, ¿vale? Vale. Ja. Gato basiko dantzetan. Gato! Batzuk erabiltzen dabe kinderra, ez da izetako, baie bueno, vaselina purben atako. Beitu tamaina, beitu nondik sartu, orduan beharko dugu vaselinan pentsatu. Ei, pentsatu edo ez, nik ez sentiten estres. Da sartzen bazu sozial hortik, ba bueno, hobeto tranquil egon ez. Baina ireki beharko, ikusi beharko, sekustaio dakarren, eta orduan posarren, ibiliko gara, pentsazunzu behar bada horrela dugu, nahi dugun erara. Ei, eta nahi dugun erara, gato metakaba, izaten da normalien kontzertutan, baina bueno. Ei, orain kinderra eta vaselina, eta holan, nik betirako teskuen. Begiratzen nago zerratera zaigun, begiratu ezazun erekin batera lagun, beharko dugu jardun eta montatu txukun, ea horrela zeo zer lortu behal dugun. Ei, beste aldi be bai dao, bai jateko da, etxi, zeuretzako ez dakot gozerik eta. Ei, hau zer dan, ez da Spiderman, bueno, bai arpi raro batako, amen. Irabaziko dudan nik ez daukat argi, hobeto emango diote paipaiko ari, jan ezazue txokolatea eta gozoko goratu horrela igual nien honi behar didate puntuatu. Ei, puntuatu edo ez, amen ondo pasaten etorri gara, berez, haulan, tranquil, ez dago estres, kostaldetik hau zelez. Bueno, erreka bat da edo ez da itzi, ondo banauen. Gustoko dituzu kantatzea eta errima estresa baldin badago hortako da vaselina zuek lasaitu eta ondo jarraitu, horrela agian beharko genuke amaitu. Amaitu? Ei, edo hasi, holan gure herrizen jardunta ezi, hemen ez da ugezi, bai atrapaten badun fasiste bat, ez da altxako benetan, ei, aurrera, beti ekinetan, beti salatzen txarrak eta violentzizek, aurrera, mobiten garrize, binaspre, botazkena eta, ei, gora herrize. Gora herria bada, gora joan da, dila bakoitza izaten da, berak nahi du bezain humila, fastita bat badator badakizu ala ere, sartuko diogu vaselinari gabe, horrela hobeta zeinen dotore, biziko gara beraiek gabe gu jode, ez alduzue bada gaurkoan hau uste, nik behintzat horri zinatuko nuke. Bai? Beste bi objetu. A ver, Aitor. Itxi. Ebon pause horri. Que vas a soltar al demonio. A ver. Zer dituko du gorri? Maiu, Barraketako mailua. Katomek daugana. Ez dugu egingo propaganda, bale? Baina da buruko minatu zunean barranda eta gerokoa. Bale, ibuprofeno. Vale, orain bai. Marka blanca, beti. Orain bai. Bueno, baneu asko nahi. Ei, txek. Po, maiu edakot baien aitor. Ei, hemen esperantzi emoten ator. Herrize beti altxaten, hemen eta hor. Ei, mutil, ator, etxera ator. Aurrera behituten, ezin doku eten. Ei, jente asko jesarritxe ikusten doten arren. Ni beti motivazioen president. Ei, aginek iztututen, aurrera behituten dotenien bakiz gora nuen. Ei, gero datorrena, eta orain maiu da zinkotik. Herrizen azkena, ei, esperantzi bota, edo apurtu dana. Haulan da, hemen ez du gure, kanpotarra dana ez, hori guzurreta, maitatzen dut guntu dana. Ei, egiz esaten, kendu erditzik espazio gure entzun. Niri ez esan ezer gero, nire hitzek inbitzen batzien min, bota zentzun, ez? Zentzun ez, 10 segundu geratzen daztez, horregaitzik nau amen, lagunez beteta. Ei, hemen beti esku altxaten, eta gorroto ateratzen. Ei, inoiz ten, sokatik ten. Ba! Haupa, gato! Bina aspirina. Edo zurean.
nago enfermo, bi kafe termo nahiago nituzke. Esan duzue uste, hola mila bertute izan detzakela, baina amaika uste izaten dira eta gero zer nahi duzue, bada gaur kontan pentsatu dut aizue. Utziko dut, hobeto ez ikustea, nahiago dut raiko bihar arte eustea. Bihar goizean igual beharko ditugu, baina gaurko gauean behintzatotan nago seguru. Ez dugu lartuko olako mila inguru, ez ditugu beharko horrelako da. Zer diogu bagaton berbonetan nola, egingo diogu maioakin kontrola. Maioa eman ezkero neronen hilobari, orduan pastillari helduko dio nahiko argi. Baina orduan egongo zen arazoa, ora indikatzera pausoa, emateko gozoa, izan daiteke erosoa, edo agian ez. Batek daki baina orduan mesedez, pastilla niri eta besteari maioa. Barkatu baina oso geizki dijoa kontuan hartzazue horrela izan dela. Bestela joango da kontua oso ustela. Un pulso. Réplica. Digo réplica. ¿Ves? ¿Han sido muy malos? Ah, bueno. El micro. Ibilagarren urtea, ona selekta, ona guanka, gure resuma, errepikazitara aurrikuta telebista rotzen ematen. Izar, ikusi dut jarri duzu. A ver, piña aspirina. ¡Aupa! Piñaspre mesedez, oltxara berriro. Zergaitik. Ai, papera. Jon, mesedez. Jon. Beste derbi bat. Bueno, zera nengo du, Doñua. A ver, Izar. Izar lapurtu du mikroa. Claro, a la bolsa. A ver. Ba, eta zuentzako doinua izango da. Kubatik etorria, euskaraz ere erabilia, segidia. Base gabe edo basearekin? Base gabe. Eta jendeak txaloka edo gabe? Jena txaloka, Baitu, hor dago, marraduna. Ea. Gero ziretxa el premioa, el rey de la fiesta, eskerrik asko. A ver, baina, itxaron, Jon, hasiko gara txaloekin, doinuarekin. Zaiago jarriko du. A ver. Txaloak eta baseak jarriko dituzte. Publiko Eta hartatik. jula jopa, Zuretzat? Lehenengo txaloekin, eta nahi duzuen erritmoan jarri bai. Hasi mantxo, eta gero nahi baduzue azkarrago ba. Moldatu daitezela. Barkatu, zeinek ikusi nahi du aurkezlea jula jopa gerrian jarrita. Altsaskoa, guk kantatzen dugun erritmora gerria mugitzen. Nik ikusi nahi du. Kimo, kabore bat zara. Bai, nik ikusi nahi duzu. Gaina, aurkezlea, bituz aurkezle garri dizuegun, Ai... Orduan proba zein da. Bukatu behar da zuen bertotan jarraitu behar duela jula joparekin, ez? Hori da, Isa. Hori da. Harrapatu duzu. Bai, lehenengoan. Hartu, Raiko. Venga, hasi, a ver. Raiko, Txaloiek, venga, a ver. Ego horrela. Ikusi zuen Finlandia Eurokopan? Ba, astiro, vale, a ver. A ver, vamos a ver. Astiro kontzeptua, Hasiko da bera kantatzen eta jarraitu berari, bale? Ea kapasak zareten. Bagoaz probaren bila, hau deitzen da segidila, ta jendea txaloka, hasi da gure kontra. Ondo dago erritmoa, hola kantatzera noa, horrela ez da zaila, neretzat abantaila. Lehen zezaila zen basea, etzen gustoko klasea, ta zure baselina, ta zure biktima. Hementxe dago Europa, bertsoa eta hip-hopa, eta hortxe hula jopa, bitartean txalo joka gaiztoa izango da, joden ere denbora, arnasa hartzeko ere ez dauka jadanik trebe mugitutzen gurmuina, kantatutzen iruña,
Ez da pixkat askarrago kantatu beharra dago, egin diteke alare, baina alare erregeen ez ni bihurtuko, eginagatik doble tempo deitzen zaio eta hola inbazaio egin izan dituzte, altzenik ez detuzte, bueno txanda emateko agian gaude hobeto, arnasa ete hartzeko tarte bat ta moteltzeko. Sofini bilida, gaurkoan jon begira, nien naiz horren jatorra, naiz kabroia eta gogorra, azkar dagoenean, pasatu zuzenean, hori izaten dut nahiago, orduan pixka azkarrago, zeren horrela bera, neronen arabera, apurka urdurituko da eta pasatzen demora, erritmoa doa gora, gu ez goaz inora, azkarrago baita ere, ibilean zarete trebe, hori zen gaur mesede, eta gaur gure sede, azkarrago da jakina, baina horrela egin ezina, zuen hanketan mina, eta besotan berdina, gertatzen zaizue edo horieten uten espero, Martin presalten zaude, zuretzatu da gabe, jarraitu ezazu bada zure txanda dugu jada. Bale, jarraituko dut, haula utzi duzuzuk, eta jarraitu behar ez dut egingo negar, baina jendean ekatu eta ezin du jarraitu ari data jaloka, eta nere borroka, neuren eroka txarroka ari dira eta ezin bota, gaur kontan bertxorik, ez dut kantatzeko askorik, eta gaur proiektorea berotzen doa ordea, beha baina bere motorea eta ordenadorea, ez daude hain lotuta, gu gaude zoratuta, laizter proiekzio asko dirata, eskerrik asko zuren txaloengatik, jazer esan ez dakit, bukazazu binaspre, niari nahi desastre. Orduan ba gaur Jo Martini biltzen da ekin ta ezin du nerekin, azkarrago atxegin, ze bestela erritmoa erdilo kartera noa, entzartzen duten nahi hau, ba orduan gaur barau, egin zen ezaketela, baina gaurkoan bestela, irten zarete eta gaurkoan la puñeta, orduan txalotu beharra, hazen olako azkarra eta nekea daukat, behar dut nek kantxu bat, orduan dugu horrela, behar dugu ja bete-bete. Mila esker, kontu galete. Bueno, procedemos a las votaciones. Oso ona, oso ona, oso zaila. Kasu jolajoparekin ikusi nahi duzue? Jolajoparekin ikusi duzue? Bada garaia, ez da? Hartu jolajopa ez da bukatu borroka, mugitu zaitez ondo noruntza ez zaigu importa, raiko hartza zuzure. Baina nirekin sartuko zara? Ez zurekin enoa inora, barkatu ezazu erritmoa hartu zazu laguna, DJ-a gutxien ez daukazu, erritmo motela jarri dizuta, ema jozu zure gerrian buelta. Bilatu oreka, hori ere komeni zaizulako tarteka, Tengastin duzure jula jopa jendea hori noiz egingo zainda. Egin zarata nahi duenak jula jopa dantzatzea, mesedez. Zarata pizka. Lotxatuta dago. Jarri base bat, azkarragoa. Basearen erritmora, bale? Artista bada, Boa! Mesedez, pasatuko diguzue, behar du dantzatzeko. Mila esker, behitu, hementxe dago. Arazorik? Tenemos que seguir con el show, de verdad. A ver, bueno, votazioa. Nore ekarri du el trasto este del demonio, a ver. And the winner is... Viñaspirina! Sorionak, txo! Menudos cabrones. Solozabal, jauna. Solozabal. Te hemos pillado con la ensalada ahí, Eta Gaton mutiletxera. Doinua izango da. Astoa ikusi nuen adibidez, Astoa ikusi nuen. Edo Maritxu nora zoaz?
aukeratua, prestua, batetikan korroska. Por pedir... Eskatza libre, beti. Ja, Xer, ja. Ander. Eso, Víctor, base gabe. Tío. Bueno, venga, hala, base gabe. Venga. ¿Y lo que os da la gana? Venga, hala. Itxaron, bai. Raikokraziak ez du funtzionatzen. Nahi duguna egingo dugu eta badakizu. Ezer itazu, erriko jaia. Azeren eguna, altxatu. Haupa, portu! Benetan zen, venga. Batetikan ezeri egin da gaztean. Molan aurrera beituta bakigu bidea. Jada ez du ezer esaten hemengo artea. Nok esango dauzo zer, guba gauz baberton. Rapak emango dizkizue oraintxe kolpeak. Rapak emango ditu oraintxe kolpeak. Aurrera beituten beti ta inoiz etxiz. Berak hemen egin du berea erakutsiz. Ei, ta horrela gaude beti, ta ezin etxi. Gora Portugalete eta gogoreltzi. Gora Portugalete. Eta gogoreltzi. Lau, eutxiko gorra, aurrera begira, hau da nire motorrei. Ei, ator, multinetxera ator, horrega etxik beti, ei, Ander esan zeu. Etxerita daude gaur egungo gazteak eta alberrik pasatzen dira asteak. Biharamunarekin pasatzen dituzte igandeak. Ei, resakaz betea. Azkorea ematen die glandeak. Jau. Venga. Ja. Vale, va. Bizkatxo bat gehiago. Haula mori duten eitzen du beti. Ei, esetxi. Ei, nike, esaten boten, ez nea hil, zuek gazta tiro pun, Ez nea hil, gazta tiro pun. Ez nea hil, gazta tiro pun. Ez nea hil, gazta tiro pun. Baina ze esne eta ze gazta tiro pum. Ze kaka dute nire belarrik entzun. Nolakotan izan daiteke ezen beltza eta zuke matea orain babesa. Ei, lagun entzun orain zuk. Ei, kuku ben badakiku. Ei, norain helduko gari zen, ba oino holtxan. Ta bizar segurur esakamandu gazoien. Bota dezagun harria eta bete historiaren harria. Beraz gora gazteak eta gora Euskal Herria. Beraz gora gazteak eta gora Euskal Herria. Beraz gora gazteak eta gora Euskal Herria. Eta gora zuek, txalo bero bat. Irratia piztuta. Solo zapan eta gato. A ver. Zera niko ziduzue. Izarriek argideko, a ver. Irratia piztuta. Bat, bi eta hiru. Gato birabazle. Zorionak. Egingo dugula orain beste frogatxo bat. Igoko dugu to the next level. No me mires así, ya sabes lo que va a ser. Pelikulekin hasiko gara. Ane eta Odei hasiko zarete zuek, Don Felipe, hori ez da bidezkoa. Izango ez da. Txaro, Langabezian ezarek. Jarri berriz, mesedez. Ura! Ete meto kollejas, gine.
Lan bikaina burutu duzue. Hala ere, produkzioak bera egin du. Beraz, pasatu kutxatik. Don Felipe, hori ez da bidezkoa. Izango ez dana. Langabezian ezer egin gabe korratuko duzue. Estatuak lan egiten dugunok larrutzen gaituelako. Niri diostazu hori? Nia nahi zurekin sartu. Nire Baina ustez... zuri ez dizute usteak izateko ordaintzen. Argi dago, kanpora. Bera, guarzen. Jo. Bueno, zela galditu zeraete. Ni ere nekien Antonio Resines horren euskara zekienik, Pero como raja el tío. Bueno. Minutu bateko txanda. Para hacer la crítica, la sinopsis. Edo nahi duzuena. Vaya marrón, Txantxu, txantxu. Venga, Karaki, Emaiok. Enpresa baten jabe, hemen diruak zozak, umentzako jale. Ez dakit nola egin baina, denbora guztiak jendea bilatzen lanean. Beraiek esaten dute goza dutela eta pintxotan, tragotan, hor denbora guztian. Eta gero ni ofizinan sartuta, umeak zain, etxean hor galduta. Esaten dute lanean daudela, baina nik emakumezkoa eta presan. Ez dakit nola esan baina, lan egiten ez badezu joan zure etxera. Umeak zain, emakumeak garbitzen, nola da ba nire kasuan ez da. Horrela zelanean banengo eta enpresaria hultza, emprendedora dioteta. Zuk langilea, nik etxean baino, garbitu harrikoa egin dena zukaldean. Eta bakarrikan egin behar dudana da, diruak jaso eta bizitza bilatuta. Eman eskerrak mesedez, lan egiten dugu egunero eta kalean etxean toki guztietan ez bada, zuk esan hor dagoen zure etxean eska. Denbora neguria txaloiek! Odei! Ze argumentua hula hemen ikusi dugula. Ez dut ikusi baina ulertu dut pelikula. Begira hemen nahiko argi dago, nork irabazten duen nor baino gehiago. Eta batzu guztiaren jabe, arazo bat jarriz gero parez pare. Berehala diote suabe, zoazi kanpora eta lanik gabe. Horrela geldituko zara, albaldin bada atera zaite plazara. Guztiak batera bagoaz lanera, nork egiten du hemen greba. Ikusi da zenbat lagun kaskodun, gabeko garun bakar bat mai gainean. Tazkenean atera da bere planean, badaki zer lortuko duen egun. Eta guztiok aitor dezagun, ez aldugu lehendik ikusia, bakar bat dela munduaren nagusia. Eta eramaten duen laguk egindako lan guztia. Bakar bat da nagusi, aspaldian ez algenuen ikusi. Eskolan ez zidaten ongi erakutsi, pikutara joan da bilanik ez du nahi ikusi. Oso honak, Egingo dugu replika, aldatuko ditugu paperak? Papelak aldatu. Manda la chica esa de allí. Welcome to the classic. Liricista en el tejado. Hauek zargen atxatu dezakegu. Goiziko bostak dira eta logunan nago, lo egin baino ni nahi dut maitasun atzo. Ez dakit baina irratzar gailua dago, din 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 dan. Joder, berriro gauzak prestatu motxiran, dutxara hotza eta perkak altzan ba. Gainera petoak jarri behar dute eta guztia soltatu ez daukat bragetana. Lanean fabrikan ordu guztiak botata, klasean ikasten ez dakizu nola dan ba. Eta etxean bakarrik baino nik egun guztiak lanean botatzen ditut. Ordu estrak zer dira, ez dakit nola diren ez dizkidate ordaintzen eta gainara noiz. 15 egun dinosuzu, kontratu libreak
beharrezkoak, gizon onak guztiok batera. Lan eta lan, emakumeen izganak, ipeko mekanak, Neri berdin zait emakume du gizon zoaz lanera eta isilik egon. Eskolan etzen duen askorik ikasi, zer nahi dituzu 3.000 euro irabazi. Hau ez da horren berke, nerlantegia ez da zure aterpe. Zoazi lanera zure izerditan eta horrela baietz patrika bete. Ez azu horrela egin kritika, bizitza ez da horren polita. Hemen parteka dezagun poza, nik ez dizut eskeniko la rosa. Honek nahi du izan 4.000 euroren jaber, hilabete bukaeran. Lanera joan ez eregin gabe, kolpe zorririk jo gabe. Bizitza ez da horren erraza, bakoitzak bere kasa behar du gaizki pasa. Hartu dezazun zure arnasa, nik lanerako hartu zinturan kapaza. Etzara eta ikusi dudara, beharrik etzaren nere alaba. Argi erramen dizut, hemen lanean bildu gara, eta soldata bat bada. Denbora! Oso ona! Ideia ona, pelikulena. Me ha gustado. A ver, izar beti zara da dena, Barkatu baina oso hotza daukatela uste dut, igual redoble bat egin behar dute edo zerbait, ez? A ver, umeak seguro jakiko dute nola egiten den, a ver, nola da hori? Imaginatzen dut egin dezakugula hemendik bera edo horrela. Baina ez dute bera jakin. Redoble gabe ez du. Madre mia, ez que nik uste dut, justo hor, norbait zozer bota dauela, hor erdian, eiratu. Hor justo zer da, ekaitz zer da hor, zer ikusten da? Etorri zarete hor, oso ondo. Me callo. Venga, a ver, irabazleak, a ver. Irabaz aur bat, harapatu dute. Txon! Odei Barroso! Viñaspre, venga, atara! Viñaspre no ve la tele. Eta bere aurkaria... Opa, ya egiten da ya. Eso es vicio, a ver. Hori da vicio, Mini punto, mami. Ez, odei. Txiko zaitugu, bai, lasai. Bai, odeirekin ez du kantatu orain arte, Eh? Ez du kantatu orain arte odeirekin. Venga, vale, odei, hala, venga. Odei, atara. A ver, Asier, dale play. Done gozar orain arte, Iñaki. Klasika. Arrandegiko usain hartuko diezu. Aurrera pena da. Aseguroko eta herentziak kobratzeko dauzkat. Diruak beti usainona. Dirua. Aberatxaren erreinua, lurreko jainkoa. Argi, más o menos. Bai. Vale. Nahi duzunean, hemen daude mehatxuka. Te voy a ganar, txarrena zara, erabaziko dut nik. Izan daiteke arrainaren ustela, ezin da ulertu gaurko horrela bestela. Zer diote bada dirua eta herentzia, horri entzuteko ere badut pazientzia. Zientziak dio aldatu behar dela, horrela ezin dela bestela. Baina zer diogu diruari gaurkoan mina, ikusi nahi dugu gure potrikan jakina. Baina ez da gertzen eta orduan arazoak, pausoak dijoaz eta itxasoak. Bakarrik lasaitzen ditu marrazoak agertzen dire inguruan, sortzen horrela. Zer diogun bestela izan daitekela, baina ez dirua dugu arrain ustela. Diruak dena erdoitu dezake, dena usteldu, denak egiten du kalte.
Hobeda dirurik gabe eta zoriontzu izan, beste batzuen gizan, irribarren eizan, ibili eta besterik ez esan, gaurkoan sorpresan. Ez daukat dirurik eta ez zait asko importa, baduzue sentimoren bat ontara bota, horrela trago bat hartuko dugu da topa, egingo dugu guztiak injustizien kontra. Dirua arraina horrela omen da, hemendik aurrekoa bizitzen naiz benga, barkatu denbora pasatu baldin bada, dirua eta arraina usteldu da, jada. Jakin aitor nezakela, minastrek esan bezala, dirua ustela dela. Zer da euroa, zer dolarra, hori alda importa zaigun bakarra. Munduan dago desorekatua, aspaldi du bere papua bukatua. Azkar ikusten da zein den tratua, iparrak du egoa kudeatua. Eta gainetik pasa dela badakit, dirua lortzeagatik. Zer da dirua, galdu oi dugu horrengatik burua. Hori ez da gure helburu nagusi, aspaldi diruagatik jendeak dena du utzi. Guzia du galdu eta ez dezaten saldu teorita guzi. Azkenean zer da hori, nik ez nuke nahi putzu hortan erori. Kate bat edo bi jartzen dizkigute eta ezin gara hortan erori. Gainetik zein den pelikula, ikusi dut argumentua hula. Ta ulertu dut bizitzan guztiok dena urreagatik egiten dugula. Ez ote da tristea, binaspre zein da zure albistea. Nik utzi dut seriosa, errandu dana etzen txistea. Ondo, ondo! A ver. And the winner is... Odei! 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 Zorionak Odei, bueno, urrengoak! A ver, urrengoak, nortzuk izango dira. Vale, Gato Metallón. Oso ondo, eskerrik asko, epaiak. Itzali hori hemen ez da erretzen da. Erretzeko gogoa daukat. Debekatuta dago baina, itzal. Ba ez dut nahi. Jode, itzaltzeko esan dizutete. Ez, ba, azu! Ai, jode! Ondo? Venga, Karaki, nahi duzunean. Nora ziko da? Ya, gente, zer, horrek eskuen, pero... Has echado y portu, Gaton zurekin! R bai, gero R ez. Bueno, nik erretzen dut kentzeko estres. Aurrera behituten beti errez. Jonetik pasate ritmo edo ez. Nerekin erritmoa pasatzera, nik gaurkoan aprobetxatu behar dut aukera. Kontuan hartu lehen saiakera, ez den iristen neurona denak erretzera. Neurona denak erre, kabernan sartu da danake. Hori izan lehen, orain dinoie, erretzen bazun, botaten txuiela kanpora, bai? Orain kanpora botatzen gaituzte, duela 10 urte hori gertatzerik ez uste. Orain oso debekatua dago baina lehen eramaten genuen erreen usaina. Bai, erre usaina eta orain sobako usaina, aurrera behituten ez tali gaina, bai gordina, zue zerdi usaina eta holan ez da lorea. Orain eramaten dugu nahiko tabako eta usaitzen dugu iruz palagur sobako. Nienago ala ere azerre, nik proposamen badut, erregea erre. Erre bihar badan ba erre, igiri dugu kako. Hemen jolazten apolizikakoz ez, hemen rapieten gabiltza, bertsolari zebe bai eta itzen dau peten. Erretzen duzuen nahiko marihuana, gero kantatzeko lana, izaten da zuen plana. Baina gaur
Ei, irpan lau Chester, nik hau sentiten nazi sprinter, tabako dana erreten, baina bueno, beti aurrera behituten, Usain Bolten modu medaili irabazten. Zaharrek lehen erretzen zuten Nobel, nik horri, jarriko nion motel, naiztazu etzeran Ander Soro Zabal, gaurko honetan labasa palmal. Ey, la vas a palmal, edo herrizen kaos, ey, esto no está mal. Euskara hilko, euskal kulturi beti goizen, con euskal rapata, pak politiko. Errezazue, erre, inorrek ez izue, gaur jarriko aserre. Gaurko hontan etxekoa, guk asmoa dugu zeo zer liatzekoa. Zozer liatzekoa, orain urte bete, egon nintzen ni hemen, ikusten beste kontzertu batzu, eta joaterako orduen, txupe bihar esan eban da, paga euro batzu. Ta gero kontrola, era neurtzen dugun alkola. Gaurko honetan luzatu ez luzatu, ez dezagun gaurkoan errefusatu. Ei, da kotxi hartzen bazu, hobeto edan Coca-Cola, horregaitxik kendu oskola. Ja. Oskola. Apai, Augusto! Bueno, ya bukatxear gaude, Venga, Ibon. Voto en blanco. Check, check. Oh, MC John Marty! Yeah! Azkeneko asko, bueno, urrengo frogan, eta ya, azkeneko froga ya la decisiva. Mira, espera, me vienes así, tío. Azkeneko da, ya. Bueno, azkeneko frogarako pertsonaiak aterako ditugu, vale? Argazkietan. Eta pertsonai horren inguruan abestu beharko duzue. Jarrituko duzue nola ez Ane eta Ander. Welcome to the Younger. A ver, Asier. Zenden lehenengo irudia. Welcome to the jungle. Laurel and Hardy. Esaten dut, para que no lo sepa, para que puedo quedar mal. Laurel eta Hardy dira, ez? Laurel eta Hardy. Hau da, Cuerpo Serrano Borobila eta Mehemea. Beraz egin dezakegu lagun Borobila eta lagun Mehea. Mehea. Urosu, baina en plan zeiken dago. Ni Borobila, klaro. Bueno, Eta eso zu Mehea. serían lagunak. Eta ez dakit jopeitezke parrandan, en plan zegertatzen da, Borobila eta Mehea. Borobila eta Mehea parranda. Puntuka! Nik esan bat, hau da historia bat asmatuko dugula orain, bale? Rin, no zaude lagun, atera nahi dut ez da dakit nora joan nahi dut. Zuk badik baduzu, nik ez dakit nora, mesedez esan duzu, noiz geratuko garen. Noiz geratuko garen ba orain eta hemen, eta ikusiko dugu kanpoan zer dagoen. Zer dagoen? Zukat duzu, jamon jorra, eta nik txopea, zuzara Borobila, eta ni naiz Mehea. Nik bimboak dut goztuko, blandito sin korteza badakizu. Ta horrela ze, zuk neskuik edo ze hostia, baina nik Nutella, nozia eta beste guztia. Kolakau edo ze kakao daukazun, espitarekin egiten duzu iskanbila. No. Zuzara Borobila eta ni Mehea, horregatik atzen dut MDMA. Nik ez nekien baina berak bazekien. Guk ez ginean drogetako lagunak, baina bat zirudien berak historia bat zuela, eta nik besteak leku berean gendenean. Batzutan gertatzen da horrelakoa eta zuk zeure pelikulan eta historia batean, eta beraien bestean norekin hitz egin, zebarran eta bernan bihar zer egin. Kondoiak eskatzen ere bat daukaku suertea. Zuzara lubri, eta nik ematen dut kantea. Amatxo maitea kondoiak edo lubrikantea, ez daki zer eskatzen duek lagunak,
nik borobila denetarik boltzoan, eta berak mehea ezer ikusten ez bada. Naiz eta nahiko genukeen herria askatua, borobila gara baina ez ote da sexua herrian ainkarratua. Baina izatez tuekina legitimoa da, suposatzen dala mugimendu berria, eta horrela zenezko guztia eta mutila, dantzaka paranan, tabernaz taberna. Tabernaz taberna. Tabernaz taberna. Tuekinekin laguna. Bi segundu! Tabernaz taberna. Gora zezan herria eta sexu askatasuna. Plazerra da, bide bakarra. Plazerra da, bide bakarra. Bueno, begiratu Laurel eta Jarditik. Baina guri berdin zaigu Laurel eta Jardi. Bueno, beraz, Ni hau ez duke jarriko, empate por yo que sé. Bota zuria. Ai ama. Laurel eta Jardi Beste mesedez bikote bat. estenatokira. Beste bikote bat. Venga, gato. Que te vas a quedar dormido. Jon eta gato. Ez duzu nahi berarekin? Tipo jatorra da, A ver, Asier. Gogoratu argazkia oinarrituta egin berritu zuela rimak, bale? Harry Potter eta bestean hor da. Yo creo que es el rey antiguo, ¿no? Juan Carlos, ¿es? Uy. Harry Potter y Juan Carlos. Venga, nahi duzuena, nik ez dute zer esan, Ejan de mor. Bueno, mania hasiko nahi ozta bere. Ei. Gaur nire bandita da mikro, aurrera betuten hau da betiko. Gaur nire bandita da mikro, horregaitxik egingo dinon hilko estot. Kantatzeko dugu gogoa, hitzekin izan beharko dut magoa. Gaurkoan magia egitera noa, berari desagerraraztea da nire asmoa. Ei, ta ni desagertuko nahi, bai, hola nintzen badoten txarto, neu asko nahi, korrika. Ei, niri espika, aurrera betuten badu beto saltoka. Aurrera begira noa, baina atzera, egingo du gaur ere saiakera. Pena ematen dit esateak horrela bera, ezagutzeko zaharregia naizela. Ei, eta hau itzen da azterreza, ekarri erratza eta egaz. Ei, nahi jarri eta bestera Voldemort holan. Ei, ikestako demon. Mutila dago gaurkoan arregarri, ni nago bere errimen egarri. Gaurkoan ez dite zer berririk ekarri. Harry Potter, potea jarri. Edo dantzatu sarri, ei, edo hartu lurretik da bota harri. Polizizeri, edo txarrari, hori da helburue, ei, badakiznik. Mutilak barrandan badauka presa, beti eskatzen ditu pare bat zerbeza. Eta magoriko bena bera da benga, eskutan duena desagertzen da. Ei, desagertzen da, erreten dotelako, ai, hori sekretue da. Jaten da mundun, eta ez da iberiku euskaldune da. Euskalduna omen da zure lekua, venga kontazaigaztu zure sekretua. Badakit zarela dotatutako mutikoa, erakutsi zure batuta magikoa. Ei, ez dut erakutsiko batutarik, amen ez dau estresatetik. 10 segundu falta dizerarik, enai plantako nervioso, hemen ez dau estresik, klik. 10 segundu, gaurko honetan bertso bat errundu. 10 segundu ia dira bi mende, gaurkoan gerituko gara gure hitzen mende. Gure hitzen menpe, edo sistemaren menpe. 10 segundu, 10 segundu. Ei, hemen beti tente, euskal rapa bizirik dauelako. Zenbat arrautza gote ditut dozenak, horixe dira gure raparen problemak. Orantxe kantatuko ditugu azkenak, ea ahoa hitz erekitzen duenak. Ja. Aupa, Harry Potter. Soy margotzen dugu bat.
konturki bat bakarrik. A ver. Igo volumen, Aitor. Katon, John MC Martin. Villaspre. Eta Odei. Mikro gabe da. A ver, Asier, sorpréndenos. Venga tú. Ezagutzen dituzue? Bai. Odei, zure garrikoak dira? Prest, venga. Esto huele a batalla. Venga, venga. Hasi gaitezen klasean, lehenengo fasean, Eminemen basean. Ikusi ditut irutortu ninja eta oraindik nago ulertu ezin da. Beraiek jaten dute pizza, nik hori jaten ez dut pasatu bizitza. Hala ere nahiko nuke argi aski mintza, zein zen beraien egintza. Badaukat amaika errezelo, oraindik ez dakit zein den Donatello. Hala ere ulertzen dut zeo zer, naizta pantalla ez egon eder. Ez alduzue ikusten ez zuka, apur bat desenfokatuta. Nik ere bai, ala ere nola nahi, erran nahi nuke zerbait, bere izabisai, zenbat arazo, gaurkoa paso, marrazki oiek, zorionez ez dituen ikusi atzo. Eta laguna begira, markatu Villaspre orain zurira, jendea hemen dago begira, eta zure hintzak falta dira. Ondua jarriko naiz paperei begira, galdetu didazu Donatello norden tira. Bagaurko honetan morea zeukan zinta, eta makil bat zeraman bizkarrean jarrita. Gero joaten zelan Rafael jakina, gorria izaten zuen iskina. Beitu gero zetorren, nola ez? Nola zen bestea, astu zait mesedez. Pentsatu ezazuzta proposatu zeo zer, jada burura ez datorkit ia ezer. Erditik kentzea, igual dugu hobea, eta jendeak marraziak ikustea. Beitu hor zegoen urdina zena, nola ote zen odei bere izena. Nik ez ditut ezagunak, ez ditut ezberdintzen orko lau lagunak. Iruditzen zait ordokak direla, aspaldi ez nituen ikusi nahi bezala. Hala ere hemen gaude begira, Villaspre errazutira. Pizza hori ote da, telepizza erosia. Egia da benetan nahiako nulen ninja, orain nahiako dut nikatearen apitza. Egia esan da horrela da bizitza, ez dikoa kontuetan sarritan hain grisa. Berdin zein dau gazta edo barbakoa, kontua gaurko honetan hortik bat dikoa. Jandezaket baldin badago gozoa, eta bestela jandezakegu bion artean osoa. Bion artean osoa. Oso ondo. Gero pizza, bai. A ver. Txen. Vale. Zura zarazu. Txen. A ver. Ante winneriz, Villaspre. Monstruo. Hau da beste finaletako bat, eres? Irabazi dituzuna. Claro. Bueno, bukatu da. Irten artista koltxara, are guria besedez, MC John Martin. Beru MSDs. Ander.s. El hijo de ya. Gatón. Aupa Gatón. Odei. Uy. Hemos pillado. Eta Villaspre, a ver. Beru MSDs entzun dadila.
Bueno, epaileak, argi duzuen hori izan den gaurko irabazle bakarra. Zaila izan da, edo ez? Tongo, ez. A ber! Basu dago marrasten. Eta gaurko irabazlea da... Tarratatatatatatatan! Euskara dugu gaurko irabazlea! Txalo bat Euskararen txat! Gora Euskara lagunak! Gora Euskal rapa, Euskal herrimak eta Euskal kultura! Eskerrik asko, parte hartzeagatik. Primera egon gara, eskerrik asko Kanaki. Kanakiren txat ere, txalo bero bat. Asiatik etorria! Como la avispa. Bueno, eta orain, egingo dugu jam sesio bukatzeko. Abestuko duzuen libre, are gehiago. Epaiekin. Eskerrik asko Asier. Egongo gara lagunak, orain, zua. Da epaileak gora, Ipurdi Serrano, oiek mesedez, ogoltza. Venga, dena bestera. Euskal hip-hop berria, mugitu behar ditu berria. Trometroaren gana joan arte eta sortu arte aberia. Ona etorri gara hainbat zezen eta hainbat behin, baina eskerrak teknikariei. Hortxe egon dira gau eta egun osoa. Berdin dioitzan ardi edo otsoa, baina gau pasa ederra dugu aurretik eta Botako duzuela badaki, beraz mila esker Portugalete Sakelak bete dara mazkik ere menti Zuen zoriontasunaren gati Hauri da geure bide bakarra Euskeran ez da bere izten emetarra Ta gubakigu barretal gara Hane! Horrela ze, kostau jaku hemen egotia baina Guztiz plazerraren oinarrian Beti euskaran zaiatzen gea Ta batzutan arazotan sartzen bagea Beti lagunen artean mintzarrian Euskaratzeate, eskerrak hemen egoten guokera manena Portugaleten galdu dut nere virginitatea Da plazerra da zuen guztiak testigu izatea Izar? Atzeketora zuen indarra, piztu duzuen zua tagarra Hor ikusten ditut gaur hamaikadarra Doinu aldakara, proba da guretzako nahi. Uy, DJ, uy. Ez zaila bada, Ea, jarri. Izar mendiguren Bernu zen herri moz,
daukagu ardoiztu beharra utzi dugula negarra gaur garaile bat bakarra etzen bakarra euskara zen ez da txarra nik egin nahi nuke bukaetzeko dena hautsiz gure eskema gaur zapaldu dugu estena eta egin nahi nuke beste lagunen aurkezpena hementxe daukagu binaspre gaur berri zibilida libre eta aske adinean aurrera doa baina berdin du geroan bera beti gazte begiratu ondoan solo zabal gaur ez zuen gehiago egiten al hitzetan ikusi dugu ez du zabal nik ez dut ikusi bakalta ondoan aneguria zein da zure irudia ez da urduria guztiek ikusi dugu egin du berea eta izan da gugia eta ondoan Ibon Apache mikroan entzun nahi zituzket oraintxe ibili zara epaimai lanetan ta benetan ez zara gelditu benetan ondoan DJ Kanaki berak zer egiten duen ongi daki ez galdetu amaika zergati biniloa ez du egin bizati ondoan hor daukagu mikroan aritu da eta ez dago salbu hitzik ez du galdu ta zorionez mikroan ez da erresaldu ondoan hor daukagu gato orain arte ez da horren lasai egon eman digu txarra ez dena on ez dugu nahi gehioi txaron pinpapun hau palagun ekoizpenak horiek ez dira denak nik azkar bukatuko ditut nire aurkezpenak ustu baititut barrenak ta ondoan Jo Martin egin duzu dena bukatu duzu eskema pertsotan aritzen da fin eta gaur rapean ere denen aurrean du egin begira ondoan dago izar ez ditu falta mila bizar badu aski indarrez du gehiago behar aski praktikatu du bizi ontan zehar ondoan hemen dugula basu kasu emazu gaur ez du egiten barazu mil esker Portugalete hau eta asko gehiago merezi duzu ikaragarria bizio Portugalete, hemen pasatu dira naizta joan mila pakete Itzak nabazten dira batzotan gure buruan Ta botatzen ditugu soilik dakigun moduan Zeo zer dago berezia gaurko zeruan Gau aprobetxatu beharko dugu orduan Behar den moduan zer daukazue Gaurko benetan kasu egidazue Pasatuko dugu guztiok hemen primeran Ja daude ikzentuaren digunez gaur esan Nilizten zer dut, zer esango dut Gaurkotan berak esan duenaren truk Badaude ibarroso aurkeztuko dizuet Bera beste dena oso ondo egin dezake Gaurkotan ez dugu kante biziago ekipoa Bertxotan ere da bileta egiten du nahikoa Baina bueno zer kantatu behar bat da Gaurkonetan ematen dit aurrezteak ikarea Raiko etorri da kantatzeko prestu Venga bada zure txalda, zeo zer abestu Zuen irakiomea bezala, karretxe dugu kresala Zikizten dugu euskara zuk ezala Rapala gure arma, itxagurea da Txunduzu euskaldun beri honek ez adizudana Letra kontsumitu dezakegu, baina gonto daituko du krisia Jesus jamea la zelazia nazia Hainbeste jainko zenu bakarrean Non banatuko du eskazia 10 segundu behar baditu dezia Gainditzeko berrika manurteko hipoteka bizitza zantzeko Taz gaude zalgai esaten zuena beste horretaz Eman beldur galdu dira begiertzaretan Naiz eta sarri hartu oitutan loan Naiz patata baten tuberkuloak Gure herrian etena euskeraz hitz ekiten eta hainbat astakirten nazi ziren kolonizatuta zeudela sinisten. Baina Portugaleten hola araba, gure periferia gara Eta gure bihotza euskalduna da Beraz hartu zazue papela eta zure zenitu bezela Inork ez du jartzen hemen holtzan nibela Beraz, nibea balitzela ikutzi zuen azalean Eta ondo sentitu ezkero ondo xabitzaten zenalean Kantatu eta gogo holtzara plazer banda
zuen aurrean kantatzea. Euskaraz dagoaz, eskerrik asko hemen egoteagatik, eskerrik asko benetan entzuteagatik, zaiaten garen improvisatzen eta klaserra eta neguria euskal raparen ezkerta, eta horrela ze, banoa bera, atzatu ipurdiak guazutatzera, dirigana, Antxa, eskua antxa. Ja. Buru antxa eta goia behitu, satelitik kontrolaten gaituz, paranoiko ipintzen bagara kabo, gizarte honetan pasas con enchufe a cabo. De generala rei, astunitazo be, nila enaz nerabe, neuk sortu doten uretik edan nahi dabe, Dios, antes muerto que tú en mi nave. Sol bide klabe eta eriotxa, onide bator baie bueno astu hotxa, kantu gabe lotxa, gitarra hotxa, mobidu gorputze erregantza, enain eredu argi dau, momento bat basaleik egu tranquila sai, udan edo negun, harmonize sortuten do tok, arti ezoten dabe eta ez dau inor. Eskergaton isilik egon ezin dugu gehiago hau bai itxaron, hau bukatzen doa, zein daurrengoa gaur idatzi dugu geroa. Mil esker jendea ikusi da zein den Portugaleten duten legea. Euskal hip-hop herria aurrera eginen dugu guztiek batera, eta eskuinean auskalo, entzuten egon dira egin dute txalo, baina 5 minututara ikusi ditut erdilo. Eta ezkerrean, beren aserrean, orze biltzan erreta errean. Eta ala ere ikusi dugu, mila esker elkartzea berriz gure helburu. Eta aintzinean, mingainaren gainean denaren enean, begiratu dut aintzinera eta kontuak nahiko nituzke atera. Zenbat neska eta mutiko hemen bildu dira aintzinean tiko, bakarrik dauzkate 8 urte eta piko. Eta ala ere hemen daude mil esker hauetzen berdina izanen zuek gabe. Hauek dira laguna gure biharko etorkizuna, euskaraz bada bizi nahi duguna, urbildu da dila una. Eszenatoki aitzinera, mil esker Portugalete. Vale, egingo dugu konku bat, ja bukatzeko, vale, oiuka, euskararen alde, esaten dudanean, euskal zuek rap, vale, prest, badoa, se acaba la base, a ver, badoa, esaten badute euskal zuek rap, euskal rap, euskal rap, esaten badute euskal zuek rap, euskal rap, euskal rap, eskerrik asko lagunak, hurrengo arte, gora euskara eta euskaldunak.